Egunon danoi, egune iritsi da, GR-Amika astera doa. Hemen gaude, Kap de Kersen, leku zola herria, eta 800 kilometrotara Hondarribi. Zue denon babesarekin, seguru lortuko detela. Eta bueno, gaur lehenengo eguna izanik, Kap de Kersetik, Baionera. Entzumen, Uritza dutenen alde. Aupa zuei! Lehenik eta behin, zorionak eman, Imanol eta Juliani indebena ikeragarria izan dalako. Eta gure partez, eskerrik asko, Imanol eta Julian. Denok gara urdin. Bigarren etapa, Labaionetik gan, zekazesea. Egun hau, garun paralizia dutenen alde izango da. Haupa zuen! Ezkerrik asko Imanol, piotzi hotzez, musu potolo bat! Kaixo Imanol, zorionak eman edizkitzu zure erronka lortzeatiken eta bihotzez eskertzi zutela esan. Guk egunero dauko erronka ondixe, guretzako etxetik enertetzieia dagoeneko erronka bada, baina zure begixen bitarte, zure hanka, zure arnazan bidez, beste erronka bati aurre indixeu zurekin batea, eta zuri jarraitzen asko disfruta deu. Ezkerrik asko. Gaurko etapa atzoko bariazioan ondoren izango hau Muio Puxerda. Gaurko eguna, Marea Urdinarekin egindako proiektu handi honetan, GR-Amika Urdin hau ja denona dena. Gaurko eguna, jatorri ezezaguneko gaztetxoen atritrizaren alde izango da. Aupa zuek eta deno gara urdinak! Gaur, laugarren etapa, hor guzti zue Puxerdatik atea, eta harin zan, Andorrako lurreta. Eta bueno, bakarko etapa, nire askoitiko asento honegin, Duchenne GR distrofia dutenen aldegoa izango da. Aupa zue! Kaixo urdinak, hemen gara Andorratik ateatzen, gaur Arintzal ez da hon. Gaur, gaurko eguna, autismoaren aldekoa. Aupa zuek eta deno gara urdin. Ba, ni esan nahi du, ba, Imanol, benetan eskerrik asko egin dezuna. Nire txako izan da, ba, impresionante, kristo makina zea, nik flipa indet, zortxireun kilometro gola, bueno, impresionante. Ba, nire semie xuan da, eta xuanen partez, gure familia partez, Mare Urdinaren partez, eta denon partez, ba, eskerrik asko, benetan, eskerrik asko, eskerrik asko. Máquina. Villesca. Gracias, Julián. Gracias, Imanol. Juan, adiós. Gracias. Muy bien. Gracias, Imanol. Imanol. Muy bien. Mil izquierdo, Diña. Kaixo Imanol, bueno, pentsa dugu, ya que zu gure mutilkutxin honeatik 800 kilometro enditzuzun korrika, ba, guk gure mutilkutxuna ekarri dugu zure lekuen kutxunea, zure bastoiek estrenatzeko. Galdu bingea. Kxe.
igorren familixe. Zorionak zure ametsa betetxeatik. Da, eskerrik asko gurekin bat egiteatik. Gracias a ti también, Julián, por haber acompañado a Imanol en esta aventura. ¡Gu ere ubila gara! ¡Eskenikako! Eta bueno, gaurko etapa, ez da honetik, ez duzu berreztanka izengoa. Eta gaurko egunea, izangoa, paralisis brakial ostertzeku daukenen aldea, nora, hau zureatik da. Opa zure! Venga, venga, goze! Venga! Brakiala daukeden guztitzen partez, ezkerrik asko emanon gureatiken korrika entzitatik. Danon gara ordin! Oa, gaurko eguna, zazpigarrena. Gaurko eguna, Golden Bar sindromea dutenen alde. Aupa zuek eta deno gara urdin! Gaur, zortzigarren etapa, Estosetik atea eta Gorizko refugiora edo aterpetxea. Gaurko eguna, Down sindromea dutenen alde. Aupa zuek eta deno gara urdin! Apa e! Arrari e! Kristoia zengoak! Enguatuk! Bueno, Imanol, eskerrik asko danon partez, haundilea eta indezuna. Segi olaxe! Animo! Aupa! Gaurko etaparen resumena, ahotzez. Euskiatez gabela itxurez ikusteko mugunda. Bueno, gaurkoa behatziarena, etapa gogorra eta luzea. Terreno teknikoa, arritxua eta horrek luze egin dio. Gaua sartu zaigu. Eta neko nekauta jauea, baina ara eta guztiz ere gogotxu. Aupa marea urdina eta deno gara urdin. Aupa Imanol, deno gara urdinak! Danoi. Aupa maila urdina. Bakaro markarena. Gaurko eguna Charcot-Marie-Zout sindromea dutenen aldeko izango da. Hemen Formigalego pistatatik. Aupa zuek eta deno gara urdin. Arrena iritsi da, gaur, izabatik atera eta burgetera. Egun aldi tristia, baino animoz tope. Gaurko eguna, Angel Bat sindromea dutenen alde izango da. Aupa zuek eta dero gara urdi! Egunon, GR Amika Urtinaren azken txampan sartu gara. Euskal Herri horreatzen eta eguzte zuen. Euskal Herriko egualdia. Baina, bueno, ohituta gaudela esan berko dugu eta karkuan indarra gatago dugu. Eguna eta mahi garrena behin asko ezurrak dituztenen alde. Aupa zuen eta dena gara urdi! Herri Amika Urdina azken txampa iritsi da. Amairu garrana denetzat eta behago esaten bezala amabi gehi bat. Amabi anestazun urritzen aldeko egun egin ditu eta gaur amairu garrana denen alde izango da. Espero deu, asko ditik, hiundik, etorro zehau jendeagin egun hon bat pasatzea. Eta zaiagoa jendea entzat, ba, bosgarra esatea. Aupa zuek, aupa marea urdina eta denu gara urdin! Ezkerrik asko danan Miken, Imanol da Julian. Ezkerrik asko, Anetxon! Zure laguntza handik! Gora, mare, urdina! Gona! Gora!